igandean Baigorrin kulturaldiaren 40. edizioa ospatuko da. Basaizea elkarteak antolatzen du eta handik hain zuzen ere etorri dira gure gaurko biko inbidatuak, Maider Luro eta Gilen Zaldunbide. Ongetorriak bioi. Arratsaldean. Zer modu zaudete? Ongi? Ongi, prestakuntzan eta... Eta lanpetutak orduan. Bai, pixka bat, hasten da. Bueno, ezagutzen ez dutenentzat, zertan datza kulturaldia? Zer da? Kulturaldia da Nafajoren egunaren astean antolatzen dugun kultura aste bat. Eta aurtengo kulturaldia pixkat lehenago abiatzen da. Igande honetan hasiko baita, 7 senideko arte dramarekin, fusanaiek emaiten dutena. Eta gero izanen da kultura astearen barnean, izanen da musikaldia. Hori da Nafajoren egunaren bezperan, apirilaren 28an, arratseko 9:00. Eta horretan biltzen dira pasa diren urteetako beste musikaldietako musikari gogoan gajienak. Eta besteak beste Nacho de Felipe, Niko Etxart, Eltzegor, Inaute Logieta, eta ara, uste dut. Eta beti bezala, urte guziz bezala, tokiko kantariak ukanen ditugu. Direnak Aire Aizpak, ezagunak direnak aski hemen gaindi, Sendarineko Aizpak, Astezkenekoak, Kantiruki, Amaia Jizpeiguz, eta ukanen ditugu ere biztan da Baigorriko gure gaiteroak. Eta hori orduan, musikaldia horren barne ospatzen den lehendabiziko aldia alda edo beti elkarrekin ospatu dira? Urtero antolatzen dugu musikaldia. Beti danik izan da Nafajoren egunaren bezperan zerbait antolatu da. Ez da beti musikaldia izan dira kontzertuak, izan dira zinez gauza ezberdinak antolatu dira. Baina hor, bada bai kasik 10 bat urte musikaldia antolatzen dela eta arrakasta handia biltzen du. Eta Nafarroaren eguna aipatu duzu. Bai. Hori beti kulturaldiaren barne ospatzen da. Bai, hori da kultura astearen azken ekitaldia da, egun garrantzitsuena. Urtero kulturaldia aste bat izan da, baina aurten aste bat baino luzeagoa izango da. Bai, kultura astea deitzen duguna kulturaldi garaia da, baina aurten bereziki pentsatu dugu gauza gehiago berdin sartzea gure kulturaldi astean, beraz behar izan dugu lehenago hasi, hor ganduen bezala 7 senideko antzerkiarekin, baina jakin behar da ere aintzineko larun batean, beraz apirilaren 21 batean, izanen dugula ere Mugaz gaindi kantaldi bat, aur korala batek egina, eta Mugaz gaindi izena du, zeren eta kantaldi horrek biltzen ditu horeretako kantariak, aur korala bat, eta gure eskualdean deitzen den Jazzin College korala azkenean. Eta beraz hori guzia sartzeko zaila egiten zitzaigun astean zehar egitea olako ekitaldiak eta olako kontzertuak, beraz luzatu behar izan dugu gure astea. Eta apirilaren 29 arte beraz. Orduan musika, antzerkia, gauza kulturalak, ekintza kulturalak, eta zein da horren atzean dagoen helburua? Egia da Basaizak duela alere helburu nagusi bezala, euskararen eta euskal kulturaren baloratzea eta garrantzia emaitea Basa Nafajoan, baina ere iparjalde osoan eta Euskal Herri osoan. Pentsatzen gira ahalik eta gauza gehien proposatzea euskaraz, Basaizan egiten diren gauza guztiak euskaraz egiten ditugu, baina ere euskal kulturaren inguruko gauzak proposatzea, gauza ezberdinak, eta urtean zehar ere hori lantzen dugu, antolatzen ditugu bertso afariak, antolatzen ditugu kontzertuak, antzerkiak, eta hilabetero merkatua antolatzen dugu Baigorrin, eta tokiko produktuekin, eta pentsatzen gira... Hori Basaizea elkartetik. Bai. Eta Baigorrin kokatuta dago, eta egiten diren ekintzak Baigorrin egiten dira. Bai. Bai, entzatzen gira
Bai, baigojin egiten dira gehienak, ege esena baita, deia baigojin egiteaz, eta deia egiko etxeak hainitz laguntza gaitu gure lanetan. Eta adibidez joanen urteko kulturaldiko ekitaldi bat, hortza izan egin izan da, eta Baina hala ere, urtero ere, beste herri ezberdinekin ekintzak egiten dituzue, ez? Aurten adibidez, Altsasuekin. Bai, beraz, jaz ukan ginuen, jaz demoranitz eman ginuen berriz gogetatzen, zertzen Nafarroaren eguna nola izan behar ginuen, eta zertziren azkenean Nafarroaren egunak zituen helburuak. Eta pentsatu dugu, ere behar ginuela Nafarroaren eguna denez, beste egi batekin trukaketa bat lortu eta senitza bat lortu, beraz, jaz hasi ginen eta faiarekin egin ginuen, gobitatu genituen Nafarroaren egunera, hautetxeak ere bai, eta urtean ikusi Altsasun gertatzen denarekin, ez baita bukatua, erabaki genuen azaroan edo lehenago berdin, hasi ginenaik biltzen, haiekin berginura senitza hori lortu. Horrentzat, gure lehen etapa izan zen haiekin kontaktuan sartzea eta joaitea Altsasuko jauterietat, eta hango gazteekin trukaketak edo adiskidetzak sortzeko. Eta ondotik, guk genituen gomidatu azkenean baigojira, eta egin ginuen haien txustengu gaualdi bat, gure egoitzan edo gure lokalean, eta haien esposaketa erakutsi ziguten Bixenteinean, eta aste oso batez egun guzizik itzen ginuen jendeak ikuseko, jendea hartzeko zer gertatzen den Altsasun. Eta hori Nafarroaren ekitaldiaren barne, nahiz eta urte osoan zeharekin, horrekin zer ikusia dauka, Nafarroaren egunarekin. Bai, horren helburuak dira ere azkenean mugaz gain ez dugu hitz horren erabiltzea, baina mugaz gaineko ahemanen sendotzea eta hori da azkenean baseizaren helburua ere. Bai, gainera apirila ere Altsasuan gertatzen ari diren gauzekin, hilabete garrantzitsua izango da, orain epaiketa izango delako eta... Bai, justuki Nafarroaren egunaren astean dute epaiketa. Baina alere, nahi ginuen zerbait egin horien alde, edo nahi ginuen Altsasuko jende batzuk etortzea Nafarroaren eguneraz, eta guretako garrantzitsua zen. Eta hortako Altsasuko dantza taldea etorriko da Nafarroaren egunera, eta zinez guretako plazer handi bat izanen da, horien gobitatzen. Eta iaz eta faiarekin egin zenuten? Bai. Eta hori izango da azkenengo ekitaldirako dela hori, Nafarroaren eguna? Bai. Eta badauka, hau kulturaldia da 40. edizioa, esan dugun moduan, eta Nafarroaren eguna ere garai horietatik ospatzen da? 1979tik. Bai, Nafarroaren eguna 1979tik antolatzen da, baigojin. Eta garapen handia bukanduz, eta hastapenean bezen gaur biltzen den jendea biltzen. Eta basaizeako kide horientzat, plazer handia da ikustea gaur Nafarroaren egunak duen garrantzia iparraldean eta Nafarroa osoan. Zer nolako bilakaera edo aldaketak izan ditu? Deia, mehan dudan bezala, jende gehiago biltzen da, ez da programazio berdina proposatzen ere ez, eta gizartea aldatu da, eta baina nolako... Azkenan behar aldarrikapenak dira, baina gaur pixka tristea da hartzea, beti berritugula behar aldarrikapenak atxiki horrek erakusten du gauzak ez direla inbeste aldatzen azkenean, eta badugula ino bide Euskararen zabaltzeko batez ere gure egialdeetan, kulturaren zabaltzeko ere, eta... Eta orduan nori zuzendutako eguna da? Eguna eta, astea ere orokorrean? Hori, gomitatzen dugu zinez Euskarari eta Euskal kulturari interesatzen diren jende guziak eta Euskaldun guziak. Euskalduna izan edo ez ere azkenean interesatu direneri deskubritu nahi badute
aski dute etortzea eta gomit dira denak. Gainera, adin guztiendako ekintzak izango dira, ez? Bai, entzatzen gira Nafarroaren egunean diozu hori. Bai. Bai, Nafarroaren egunean entzatzen gira alere programazio anitza proposatzea. Zinez familiak ere etortzen izaiteko, zenta gauean bai alere zuzendu da gazteagoek edo pestazaleek zipen kontzertuekin eta baina egunean zaiak ere badira entzatzen gira kale animazioaren sustatzea, txarrangak eto jaraziz, eta augen txokoa bada ere, egi bazkari bat bada ikastolek antolatzen dutena, eta bai entzatzen gira deneri irikitzea ez bakarrik itzaitea programazio hainitza proposatzea. Egun osoan zehar ospatuko da. Bai. Baita gauean ere. Bai. Beraz, eguna hasten da ikastolan egiten den askariarekin. Eta hori, askaria da goizeko 11 arte. Ondotik bada ekitaldia. Eta hor, bada dantza ikusgarri bat bada. Beraz, aurten badira Elizondoko dantza taldea, Altsasuko dantza taldea, eta Burgaintzi dantza taldea, da Dona Pauleko dantza talde bat. Eta gero ziganteak, txarrangak, eta ekitaldia bukatzen da Basaizeako hitzarekin. Eta Baigorriko gaiteroek emaiten dute lajain dantza Baigorriko plaza. Egingo dutela dantza edo irakasten dute? Gaiteroak jotzen dute eta nahi duenak dantzatzen du. Barkatu. Eta, orduan, laguntzaile, kolaboratzaile ezberdinak daude, eta orduan, nolakoa da antolaketa, egunaren antolaketa? Azkenean hasten gira biltzen, azaroa inguru beden gogoetatzen, hasten gira edo lehenago ujian ere hasten gira biltzen. Nola antolatu eta jaz plantan eman ginuen eta funtzionatu zuen manera bat zahik ginuen, biltzen ginela talde ekipitan, batzuk arduratzen direnaz animazioaz, teknikaz, hola zatitzen ginuen lana, ez pertsona berek dena egiteko azkenan. Eta hilabete guziz biltzen ginen puntu baten egiteko denek elgarrikin, ez burutik galtzeko zertan den eta antolakuntza antzatzen den ala ez. Eta gero laguntzaileena... Egia da, zinez eskertu nahi ditugula, egiko etxan eskertu nahi dugu, eta horiek ere badute leku importante bat Nafarroaren egunean. Nafarroaren egunaren goizean gomitatzen dituztelakot Nafarroako hautetsiak. Baigorrira eta horiek ajera egiten dute. Eta gero egunaren antolaketan ere hainez laguntzen gaituzte. Eta ikastolak ere eskertu nahi ditugu, zenta horiek dituzte bazkariak egiten eta laguntzen gaituzte hainitz. Baina ere eskertu nahi ditugu Nafarroaren egunera etortzen diren 200 laguntzaileak. Egun handia da, laguntzaile hainitz behar dira. Eta lortzen dugu urtero 200 baino gehiago laguntzaile biltzea. Eta hori importantea da guretako. Orduan erantzun ona jasotzen du egunak. Egun osoan zehar ere, hori ekitaldi ezberdinak, ekintza ezberdinak egiten direlako, ez? Bai. Zinez, urtero baitugu jartzen biziki honak eta bai, erantzun ona du. Eta berdin ere programazioak du, jendea erakartzen seguraski ere. Aipatu dugu goizeko ekitaldia, dela guretako garrantzitsuena alere goizean gertatzen dena amaiketan zentzu gehien duena guretako. Baina ere, arratsalde guzian ere, entzatzen gira jende guziarentzat animazioa sortzen gustu guzientzat eta adin guzientzat. Aurtengo gitarraua salatuko dugu pixka bat. Atxaldez bereziki txarangak ukanen ditugu. 2 txaranga etorriko zauzkigu, bat Iruñakoa jaiak txaranga. Eta besteak bokalekoak, bokale brazban deitzen direnak. Eta ukanen dugu azken trenaren kontzertu bat atxalde astapenean ere giro goxo baten sortzeko jendeak ongi pasatzeko. Gero agatsa hurbiltzean ukanen dugu gure dantzaldi tradizionala kiki borratxorekin denek itxoiten duguna.
eta behar denboran edo justu aintzin, dantza ikusgarria izanen da, plazan. Goizean gomidatuak izan diren dantza taldeek emain dute ikusgarri ekipi bat, berriz bukatuko dela Larrain dantzarekin. Eta azkenean gaualdia bukatuko da kontzertuekin, beraz aurten lau kontzertu ukanen ditugu, dantzaldiaz gain. Eta salatzen ditut. Bai, salatzen alditugu. Beraz, izanen dugu zezenaren taldea, da Ipajaldeko talde bat. Kuartz ere dira Ipajaldeko talde bat. Eta aurten jakasta handia bildu duen Anita Parker taldeak. Eta bukatzeko ukanen dugu Tiritategi Baztango DJak. Eta kontzertuen artean ez giroa moteltzeko karaoke live talde batek egarrazi dugu gure eginguretako dienak ere, joko dutenak eta giroa beroa txikiko dutenak. Eta, bueno, lehen esan duzue, azarotik antolatzen hasten zaretela. Orduan, elkartetik ekintza asko edo jarduera asko antolatu arren, hau da nagusiena. Bai. Egia da urteantzea antolatzen ditugula hainiz gauza, entzatzen gira hilabetero gauza baten proposatzea. Izan bertsoafari edo duten antzerki edo zerbait izaitea egian euskaraz eta euskal kulturaren adierazle dela. Baina, egia da, Nafarroaren egunak ere leku handia hartzen dugula gure egitaragoan. Beraz, egia da, martxoan eta pitilian ez ditugula sobera gauza antolatzen. Justuki konzentratzen baigira Nafarroaren egunari begira eta kultur aste hori begira. Eta Nafarroaren egun kulturaldia beti apirilean da? Bai, beti apirilaren azken astean. Ere azkenean udaberriarekin ez, laitzeko edo... Bai, hitz egiten dugu udaberria, baina... Aro edeka eman duten Nafarroaren eguneko hori ikusi dugu, beraz. Urtero bezala. Eta nola jakin dezakegu edo kontsultatu dezakegu etxetik egitaragoa? Beraz, informazio gehiago nahi baduzue, begiratzen dituzue sare sozialetan emaiten ditugun informazioak, beraz izan da Facebooken, Twitteren edo sortu berri dugun Instagram kontuan, edo sinpleki Basaizaren web horrian jotzen zuen Basaiza elkartea eta lehen horria da. Eta sare sozialetan ere Basaizea elkarteko sare sozialak dira? Bai, Basaizea izena. Basaizea. Bale, ederki. Orain ja, hori, asteburu honetan hasiko da, astea ez? Bai. Atope. Eta jendea gerturatzea ongi pasatzeko, ez? Bai, hori da, espero dugu ahalik eta jende gehiena biltza ekitaldi guztietan eta jendek untxa pasatzea izan Nafarroaren egunean eta beste ekitaldietan ere. Primeran, eskerrik asko bioi. Nire esker zuri. Eta hurrengora arte. Bai, nire esker. Ongi izan.